Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, egun bat gehiago berriz ere hemen gaude, beroa daukagu gaurko egunean, baina gu ere hemen egongo gara lanean zuekin egoteko. Gaurko egunerako bi elkarrizketa dauzkagu presetuta, alde batetik Nerea Balda etorriko da guregana, 2018ko Euskarazko Literatur Lehiaketaren irabazlea da, eta bestetik Bakarne Atxukarro etorriko da guregana, Iruñeko Mankomunitateko komunikazio teknikaria da, eta egunerako agendari buruz hitz egitera dator. Baina, orain, has gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Gaurko efemerideak errepasatuko ditugu. Gaurko egunean, 1981ean Woody Harrelson, estatubatuar zinema eta telebistako aktore ospetsua jaio egin zen Texasen. Ta urte batzuk geroago, 1985 urtean, Miguel Indurain txirrindulari nafarrak Frantziako Tourra 5 urte jarraian irabaztea lortu zuen lehen biziko txirrindularia bilakatu zen. Goazen gaurko eguneko titular nagusiekin. Ostegunean, uztailako 25, Donejako bideko mugarrietan barnako bisita egitatu bat zein zuzeneko musika entzun eta ardoa gastatzeko saio bat egongo da. Biak doan izena aurretik eman behar bada ere. San Ferminetan, Iruñeko hoteletan ostatu hartu zuten pertsonen 194ak jaietan 1.000 euro baino gehiago gastatzea aurreikusten zuten. Turismo zerbitzuetako enpresek jardueraren hazkundea hauteman dute 2019an, eta inkesta jaso duten turisten 97%rentzat jaietan izan duten esperientzia oso ona edo ona izan da. Osasun departamenduak datozen egunetan aurreikusitako temperatura altuen aurrean arreta neurriak hartzeko gomendioa luzatu du. Nafarroa osoan ezarritako alerta laranja dela eta. Nafarroako artxiboak dokumentu bat utzi du Lisboako erakusketa baterako. Osasun gaztea, Salud Joven, gaztaroan osasuna sustatzeko webgunea jaio egin da. Ongizate emozionala, drogak eta jokoa, eta sexualitatea ardatz duena. Webgunea kultura, kirola eta gazteria departamentuaren eta osasun departamentuaren arteko ekintza bat da. Irailaren 18an berrikusiko da Altsasuko gazteen auzia. Derbietan, bisitarien sarrerak 25 euroan saltzea adostu dute Atletikek, Realak, Osasunak, Alabesek eta Eibarrek. Nafarroako emakumeen bizi itxaropena 87 urtera arte eta gizonena 81 urtera arte luzatu da. Hirugarren modelo bat ekoitziko dute landabeneko Volkswagenen. Goizean lanbroa nagusi, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da arratsalde partean. Arratsalde gauean bero lainoa garatuko dira eta zaparrada txiki ertainak eta trumoitxoa bota ditzake. Hego-osagaiko haize ahula ibiliko da goizean bolada gogor batzukin ekialdean. Temperatura maksimoak berdin jarraituko dute edo gutxi igoko dira. Azken goizean lanbroa nagusi, zerua laino gutxikin edo oskarbi egongo da ondoren. Arratsalde gauean bero lainoa garatuko dira, norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da hego-ekialdekoa nagusituz. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Temperatura maksimoak berdin edo gutxi igoko dira.
Goazen gaurko eguneko portada nagusiak aztertzera. Diario de Navarraren titular nagusiak dioenez, Iglesias eta Sánchezen arteko kexak direla eta gobernu eraketa usteko arriskua dago. Sozialisten buruak, Ciudadanos eta PPren abstentzioa bilatzen du eta hauek Nafarroan PSNek egindako itunak kritikatu zituzten atzoko egunean. Argazki nagusian, Tafallako jendea udaletxean bilduta ageri da, non uholdeak 17,8 milioiko kalteak eragin dituela zehazten du egunkariak. Beste albistetan berriz, Frantziako fondo batek 3P Biofarmaceuticals erosi duela argitzen du medioak. Bestalde, Osasunak San Ferminetan fakturatutako 190 berreskuratu duela azpimarratzen du Diario de Navarrak. Azkenik, Osasuna taldeak Navas jokalaria aztatu eta Brasanak fitxatu duela azaltzen du. Diario Noticiasekin jarraituz, Sánchezen irudi bat ageri da portadaren erdia baino gehiago barne hartzen duena. Debateak Iglesias eta Sánchezen arteko ebakia ireki duela titulatu du egunkariak. Podemosen liderak koaliziozko gobernua ez balego Sánchez Espainiako presidente ez dela izango mehatxatu du. Alboko albistetan berriz, Banko Popularren kontrako 3. sententzia ebatzi da non inbertsore batek 13.000 euro berreskuratu behar dituela erabaki duen. Bestalde, Tafallak udaleko gastua 350.000 eurotan zehaztu du konpoketa lanetarako. Bestetik, Israelek ANPren tutelako dozenaka etxe bizitza suntsitu dituela adiera eramaten du egunkariak ere. Aioz autoek jendeak eta hondakinek gainez bete dutela azaltzen du Noticiasek ere. Eta azkenik, Osasuna taldeak Brasanak jokalariarengatik 1,5 milioi ordaindu duela azpimarratzen du. Gara egunkariaren titular nagusiak dioenez, Sánchezek alderdiak goratzea eskatu die, baina ez ere eskeni gabe. Inbestidura bateko Sánchezen instantanea bat ageri da portadan ere. Beste albistetan, Osakidetzako azterketa kanpoko adituek jarriko dutela azaltzen du egunkariak ere. Bestalde, klimaren krisiak Madrilek Marrakexen itxura izatea eta Parisek Canberrara eragin lezakeela azpimarratzen du egunkariak. Bestetik, Beasaingo bortxatzaileari beste 5 sexu eraso eragotzi dizkietela zehazten du egunkariak ere. Eta azkenik, Kondo Landaluzaren erreportai bat ageri da non Dr. Sueño eleberriaren zinema adaptazioari buruz hitz egiten duen. Berria egunkariarekin jarraituz, portadan argazki nagusi bat ageri da itsas salbamendua militarrek hartuta titularekin, etorkinak hartatzeko baldintzak Mediterranean estutu dizkietela azaltzen du egunkariak. Beste albiste nabarmenetan, Beasaingo bortxatzaileak kartzelaratu dutela eta beste 4 eraso egotzi diotela adiera ematen du berriak ere. Bestalde, Jaurlaritzak 195 milioi euro jarriko ditu funtsetan enpresa jazten eta errotzen laguntzeko. Bestetik, aurrerantzean Osakidetzako azterketak kanpoko adituek presatuko dituztela iragartzen du ere. Domingo Garat pastorala agertzear dagoela ere zehazten du egunkariak. Beste albistetan berriz, Gorka Izagirre txirrindulariaren argazki bat ageri da eta bere esaldi esanguratsu bat ere. Bestalde, Sánchezek Espainiako gobernuko buru izateko behar duen babesa gabe inbestidura saioa hasi duela azaltzen du egunkariak ere. Eta azkenik, Euskal Herria Irratiaren webguneko portadarekin amaitzeko, Thermik San Ferminetan irisgarritasun arazoak salatu dituela azpimarratzen du webguneak. Bestalde, Itaroako zinemetako zuzendaritza epaile aurrean egongo dela zehazten du komunikabideak ere, eta azkenik, Artzaintzaren inguruko festa Iropilen pasaden ustelean 21 ospatu zela azaltzen du. Eguneko albiste nagusiak aztertuko ditugu orain, berrogeirekin hasiko gara. Osasun etxeetako udako ordutegia martxan jarri da. Ustelaren 15etik abuztuaren 30 arte berrogeitiko osasun kontsultegiko, Bustintxuriko osasunetxeko eta Berrizarko osasunetxeko ordutegia goizeko 8etatik arratsaldeko 3:20 arte izango da. Uda honetako kultura agenda argitaratuta dago jadanik. Uztaila, abuztua eta irailean zehar egongo diren ekintza eta ikastorei buruzko informazioa duen kultura agenda kontsulta dago jadanik. Kale antzerkiak, kirol jarduerak, ikastaroak, tailerrak edota erakusketak daude programa honetan baitan. Programazio guztia 20ko udalaren webgunean kontsulta daiteke. Berriozarreko albisteekin jarraituko dugu orain. Udalak 2009ko jaietarako programa adostu egin du. Pasaden uztailaren 11an adostu zuen udalak aurtengo jaietarako programa guztia. Aho batez adostu zuen.
Abuztuaren 28an hasiko dira Berriozarreko jaiaketa irailaren batean igandean amaituko dira. Txupinazoa asteazkenean arratsaldeko 6etan jaurtiko da Eguzki plazatik jaiei hasiera emanez. Mota guztietako eta adin guztietarako jarduera eta kontzertuak egongo dira jaietan zehar. Burlatako albisteekin orain. Escape room bat martxan jarri du Burlatako udalak. Escape room ihes egiteko aretoa edo gela, abentura joku fisiko eta mentala da. Jokalari talde bat gela batean ixten da eta bertan igarkizunak eta buru hausgarriak ebatzi beharko dituztela istorio bati irtenbidea emateko. Eta hala, duten denbora 60 minutu oro har aurkitu baino lehen atera. Uztailaren 17tik abuztuaren 2 arte, astelehenetik ostiralera irekita dago. Helduei zuzenduta banaka zein binaka. Beste albistetan, euskarazko kanpaldietarako diru laguntzak eskatzeko epea irailean hasiko da. Irailaren 15tik urriaren 10 arte izanen da euskarazko kanpalekuen diru laguntza eskatzeko aurtengo epea. Ekarri beharreko agiriak eta dokumentu guztiak Burlatako webgunean aurki daitezke, eta honekin lotutako informazio guztia. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Iruñeko 4 parkek seinale interpretatiboak estrenatu dituzte, historia, zugaitzak eta anekdotak kontatzeko. Hiriko 4 parkek, Gotorlekoa, Medialuna, Yamaguchi eta Gaztelo bueltako parkeek seinale berriak dituzte non bertako historia eta zugaitzen inguruko informazioa ageri den. Seinale interpretatibo bat kokatu da parke bakoitzean eta bisitariak jakin dezake bertako informazio guztia. Beste albistetan, Zibioboxetako espazioak eskatzeko deialdia irailaren 4ean amaitzen da. Iruñeko Zibioboxetan dauden espazioak uzteko deialdia martxan da, baina irailaren 4ean bukatuko da. Elkarte soziokultural eta irabazi asmorik gabeko elkarteek modu permanentean eskatzeko aukera daukate aste hauetan zehar. Eskakizunak hiriko Zibioboxetan aurkeztu daitezke. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen diogu, hori da komenigarria behintzat. Badakigu oso ongi gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela. Baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean. Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara.
Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste. Malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat, 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da, koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe, personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoku batean aukeratzeko faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean, etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromezurik gabe hartuko zaitu, zuen zain gaude. Goazen orain gaurko elkarrezketekin, lehen esan bezala, 2 elkarrezketat dauzkagu gaurko. Balde batetik Nerea Balda eta bestetik Bakarne Atxukarro. Arratsaldeon, gaurkoan Nerea Balda daukagu gurekin 2018an Euskarazko Literatur Lehiaketaren irabazlea izan zen eta lehiaketari honi buruz hitz egitera dator eta bertan bere esperientzia ere kontatzera. Arratsaldeon, Nerea, zer moduz? Arratsaldeon, ongi, omintxe. Bai, urduri pixka bat igual? Agian bai, ez dut lehenbiziko aldia dela telebistan eta, bueno, hori sumatzen da. Bueno, baina lasaitasuna segon gara zuri buruz hitz egiten, orduan errazago izango da dena. Osongi. Nik eta galdetu nire dizun, 2018an esan bezala literatur lehiaketa honetara aurkeztu zinen, baina jakin nahiko genuke ea zer dela eta animatu zinen lehiaketa honetara parte hartzera. Bueno, nik lehiaketa aspaldi ezagutzen nuen, esango nuke aurtengoa izango dela, ez dakiten 28, 29. Edizioa izango da, eta nik lehendik ere parte hartu nuen, unibertsitate garaian eta pare bat aldiz parte hartu nuen, alban ezagutzen nuen. Eta, baneukan horre lan bat idazten ari nintzen, bururatu zitzaidan, eta orduan gogoratu nintzen lehiaketa honekin, eta animatu nintzen parte hartzera. Konkretuki, bertan parte hartu eta irabazi zenuen, baina 2 kategorietan irabazi zenuen, bai narrazioan eta poesian. Bai, hori da. Zergatik animatu zinen 2 kategorietan parte hartzera? Begira, nik pixka denetarik idazten dut, ez dakit gogoaren arabera edo gaiaren arabera. Ez daukat genero, ez dakit, bereziki naiz genero batean aritzen. Eta orduan, poema batzuk idatzita nituen, eta aldi berean, narraziorako ideia bat bururatu zitzaidan, eta orduan ikusi nuen bietan parte hartzeko aukera neukala, eta halaxe egin nuen. Konkretuki narrazioan
Eta poesian, akritu zenutioen gaiak zeintzuk izan ziren? Bueno, poesian, esan dizuan bezala, banituen poema batzuk idatzita, eta orduan hor denetariko gaiak lantzen dira. Eta, bueno, orduan egin nuen izan zen pixka bat ikusi ze nolako batasuna edo emanaldien dituen poema guzti horiei, eta orduan, bueno, izenburu hartu zuen Patriketan gordeak izena jarri nion, eta, bueno, metafora horren bitartez nolabait adierazi nahi nuen Patriketan beti denetari gordetzen dugu, ezta? Zera, zaborren bat, edo dirua, edo ez, orduan gaza agian baliotsuak eta ez hainbeste, ezta? Eta noizan behin batera behar dira, eta orduan pixkat metafora hori, ez? Barneko kontu hori guztiak ateratzea, nolabait pisu hori arintzeko zeran, eta pixkat metafora horren bitartez bildu nituen guztiak. Eta narrazioan? Eta narrazioan aukeratu nuen gaia izan zen pixka bat La Manadaren kasuaren harira, orduan lehenbiziko epaia edo atera zen, eta orduan horrek pixka bat pentsarazi ninduen, eta beti izaten nuen gogoan ze pentsatuko dute honi buruz haien inguruko emakumeek, ez, edo hurbileko emakumeek, edo agian bai abokatuaren aldetik, edo biktimen aldetik, edo beti gogoan izaten nuen hori. Eta orduan pixka bideratu nuen, aukeratu nituen 4 pertsonai, nolabait haien arteko lotura izango litzateke besterik gabe epaiketan parte hartzen dutenen hurbileko emakumeak izatea. Eta pixka haiek epai hori zein zen jakinda, nolako erreakzioak eta nolako bizipenak eta nolako zerak izaten zituzten pixka bat hori pentsatzea eta horretara jotzea. Orduan hori etorri zitzaidan burura orduan eta halaxe egin nuen. Hau bai pentsatu nuen izatea agian pixka bideratu lehiaketa honetarako, ez? Poemak ez hainbeste, baina hauxe bai. Ongi, bi lan hauek egiterako orduan nolakoa izan zen prozesua? Osea, izan zen lan mardula, egun egon zinen lanean, edo erraztasunez ateratzen zizizkezun ideiak? Bueno, poemekin adibidez, aldez aurretik lana eginda neukan, eta orduan izan zen gehiago, nola bilketa, repasatu edo borobildu, edo igual besteren bat sortu nuen, baina hori pixkate errazagoa izan zen. Narrazioarena, beranduxago hasi nintzen, eta egia da epe bat izan da, eta lehiaketek hori daukate, epe bat daukatela, epe bat izan da, presio hori badagoela, denborarena, baina patxada sartu nuen, udan zehar idatzi nuen, eta lasaixeago ibili nintzen, baina bai, egia da epeekin beti holaxe ibili behar dela. Ja lehiaketari buruz hitz eginez, bertan kompetentzia handia aurkitu zenuen edo jendearekin ikusi zenuen, antzeko gaiak dira, ikusiko dugu nork irabazten duen? Egia da aurkezterakoan ez dakizula zenbat jende aurkeztu den, nolako lanak izango diren, ze jende aurkeztu den, eta orduan, hortxe izaten da, ondoren esaten dute, ondoren esaten dute, nik uste dute izaten dela, 10 lanen bueltan izaten dira, eta, epaimaikideek esan zuten, nahiko lan onak aurkeztu zirela, eta, gero, aukera izan dute beste kideen lanak irakurtzeko, eta egia da, haientzat ere zaila izan behar dela aukeratzea, ez da. Lehiaketan justu, aro batzuk daudela komentatu duzu, horien artean, adibidez, margen konkretu batzuk eskatzen dizkizuete, baita ere luzapena hainbat horri izan behar direla. Orduan, arau hauetara moldatzea zaila egin zitzaizun, adibidez, jende batzuk errazago daukate lan motzagoak egiteko, beste batzuk ez? Bai, egia da hori,
bai, horrek baduela bere zailtasunaz, ez dut buruan daukazu istorio bat, eta hasieran ez dakizu eman dezaken, ez, zenbaterako eman dezaken. Lehiaketa honetan, esango nuke, 16, moren buruzan ere, baina 15-16 orrialdeko luzera eskatzen dute, eta bueno, egia da horretara iritsi bazarela, ez da orduan, bueno, nik adibidez narrazioaren kasuan, bai nuela hasiera bateko planteamendu, ez, 4 istorio nituen, eta bueno, gutxi gora bera, istorio bakoitzak, gutxienez 4 orrialde izan beharko ditu, ez da, gero, bueno, horren arira, batik igual 5, besteak 3, baina bai planteamendu hori hasieratik egin behar izan nuela. Narrazioa zehazki interesgarri iritu zait nola eszenaz eszena eraiki izan zenuen historia 8 hori guztian, niri zehazki asko gustatzen zaite egitura hau. Zer dela eta erabili nahi izan zenuen egitura hau zuk? Ez dakite benetan, ez dakite aurrez planifikatutako zerbait den. Esango nuke ez badut joera, agian horrela idaztekoa. Egia da horrek nire idazteko moduari ere laguntzen dio. Azkenean tartetxo txiki badaukazu eta horrek ematen dit aukera agian eszena hori pentsatu eta nolabait serialdi batean horri ekin eta nolabait serialdi bakoitzean nolako eszena bat osatzeko edo. Baina nik uste dut berezko joera dela, agian horrela gustatzen zain niri ere eta agian pixkat berez ateratzen zait ere bai. Autoreri daukazu referente idazterako orduan, ez dakit bai poesia edo narratiban? Bueno, egia da nik joera izaten dut euskaraz irakurtzeko, orduan euskal literatura irakurtzen dut batez ere, eta saiatzen naiz pixkat ateratzen dena irakurtzen, eta esango nuke ez daukadala bereziki, euskal literaturan baditugu autore, esate baterako poesian Joseba Saronendia izan da betiko, eta askoren eredu, baina badira beste batzuk ere bai, Arkaitzkano ere asko irakurri dut, esate baterako, baina oraingo idazle gazteagoak ere bai, Castillo Suárez eta Aider Rodríguez eta holakoak ere, baina ez daukatola bereziki idazle saiatzen naiz pixka bat guztia ezagutzen, edo ahal dudan guztia behintzat. Tandik eta hemendik pixkat ideiak hartuz, ezta? Bai, nik uste dut hori berez, ez dut konstienteki ere egiten, ez? Nik uste dut olako gauzak azkenean hemendik eta handik edaten duzula eta nahi gabe, ez? Azkenean sortzen zaizu zuri pixka bat zure estiloa edo zure zera. Ja, iritsi pertsonal bat galdetzeagatik, uste duzu errealitatea hitz egitea irakurlea gehiago harrapatzen duela adibidez fantasia edo fiziozko eleberri bat baino? Bueno, nik uste dut horrek ere estilo bakoitzak baduela bere irakurlegoa edo, ezta? Niri berezeki gustatzen zaizkit pixka bat errealitatean eta eguneroko bizitzan eta eguneroko harremanetan eta pixka oinarritutako literatura. Orduan, ez dakit beti, ez? Azkenean jotzen dugu pixkat egitera guri ere gustatzen zaigun hori, ezta? Eta, fantasiak eta ere badu baitu bere irakurleak, baina nik uste dut azkenean pixkat, ez dakit, gogoeta egiteko edo pixkat pentsatzeko gogoa izaten dutenek gustora hartzen dutela literatura mota hori. Ja, lehiaketara pixkate bueltatuz, aurten ere urtengo edizioan martxan dago jadanik, aurkezteko epea azaroaren 5ean amaitzen da, eta orain zu bertan parte hartu zenuela eta zehazki irabazi zenuela, gomendio horiek daukazu lehiaketara partatzera animatu nahi den pertsona bati? Bueno, nik esango nioke, idazten duen edozeini esango nioke animatu dadila eta bidal dezala. Niri egia da lehiaketek asko lagundu didate,
azkenean zure lanak oso zuretzat izaten dira askotan, eta horrek ematen du aukera, ez, beste norbaitek irakurtzeko, eta pixka zure lanak ere argitara ateratzeko, ez da, gero gainera liburu bat ateratzen dute urtero saritutako lanekin, eta nik uste du badela pixka bat, ez dakit, nolabait bultzada bat emateko modua. Orduan nik esango nioke idazten duen jendeari anima dadila eta bidal dezala daukana. Oso ongi. Ja, pixka bat elkarrizketeria amaiera emateagatik, orain momentuak, ez dakit orain lanean ari zaren beste obraren batetan edo aparkatuta daukazun pixkatere literaturaz idaztea? Bueno, saiatzen naiz zerbait idazten eta hortzen nabil, ideiaren bat beste badaukat, baina esan dizudan bezala epeak hor daude eta ez dakit iritsiko naizen zerbait egitera. Eta gainera orain, iazkoa oso, esan dute, zaila da, ez? Nik iaz egin nuena berriro egitea eta ez dakit, egia da, ja hortxe dudala muga hori, eta saiatuko nahi zerbait egiten, ez dakit iritsiko naizen edo ez, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Zortean opo dizugu nerea, da mila esker erona etortzagatik, eta beste urrengo batetan ere torni baldin baduzu beste konturen bat kontatzera, ongi etorri emango dizugu. Mila esker zuei. Mila esker. Arratsaldeon, oraingoan beste elkarrizketa bat daukagu gurekin. Bakarne Atxukarro etorri da gurera, Iruñeko Mankomunitateko komunikazio teknikaria da eta udako agendari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Bakarne, zer moduz? Arratsaldeon, bai, oso ondo, udaran beti ondo. Bero honekin ere pixkat gogorra egiten da batzutan. Bai, binon geho neguan ere kejaka gabiltza hotzagatik, asik ez dakinik zein izango da nokerrena. Bai. Orain justo uda erdian gaude, eta Iruñeko Mankomunitateak orain artea hainbat ekintza eta antolatu egiten ditu, ezta? Bai, hombre, eske aire zabalian egiteko jarduerak, eskaintza aproposena da, ez? Horregatikan egiten ditugu guain jarduera batzuk aire zabalian lasai errean egoteko eta gozatzeko, batez hasi ginen udaberrian, geho San Ferminetan, geldialdi bat egin genuen, eta udaran berriro ere hasiko gea eta martxan daude beste ekitaldi batzuk, beste jarduera batzuk gozatzeko eta aire zabalian egoteko eta ondo egoteko, ez, batez. Zer motodako aukera dauzkago orain tartean? Alde batetik dauzkago erakusketa batzuk eta bestaldetik jarduera batzuk, ez? Erakusketak adibidez, badazkagu bai San Andres Errotan, geho Mendillorriko hurbiltegitan eta Atarrabiako pilategia, bai? Adibidez, ekainan, ez dakigu guan izango dezun, ekainan egin genuen pintura lehiaketa bat, aire zabalian, eta oso polita izan duzan, jende haunitz etorritzan eitera, 200 eta piko etorritzan, eta, margoketa asko izan genuen, kuadro polit batzuk ateatzean, eta horietako batzuk aukeratu zian, nik uste izan duziala 30 bat edo, eta horiek guain erakusketa batian daude. Orduan, hori ikusteko aukera izango dugu, San Andres Errotan, eta, aukera polita da, zen teknika asko ikusteko aukera izango dugu, eta, irudi bitxillak, zen batzuk izango die dekolaz, beste batzuk akuarela, beste batzuk, oso bitxillak dira. Eta hoi martxan dago eta ikusgai dago. Geho beste erakusketa bat dakagu, beste lehiaketa bat egin genuen udaberrian ere, eta izan dutzen Nafarroko Naktura 7. edizioa. Honek, hau antolatzen du beti Gorosti elkarteak,
Eta, bueno, oso argazki polita ateatzean ere, hau etzan margoketa baizik eta argazkilaritza. Eta oso argazki polita ateatzean, eta horiek ere erakusketa batian daude, ikusgai, eta jendia, juteko zen oso irudi, bitxillak dira, binon naturan aurkitutakoak. Orduan, batzutan harritzen gaitu, irudi horrek, zen ez da bat arrunta aurkitzia, eta hor irudi batian aurkitzia edo ikustia oso polita izan daiteke, ez? Hoi beste erakusketa bat, irudi horiek beste erakusketa bat osatzen dute. Eta beste bat dakago, duela oso gutxi martxan jarri dana, eta da Iruña duela 100 urte baino gutxillo. Izenburua hoi da, eta da, errepaso txiki bat, guztio dakigun bezala, Iruña asko aldatu da, eta iruditan, errepaso hori iruditan egiten dugu. Orduan, oso polita da ikustia nola aldatu den gure hiria, nola moldatu da, leheno batzeon dandana hoi elkartua, esaten dion alde sarra, dandana elkartuatzeon, eta oain ja auzo batzuk badie, batzuk berriak, beste batzuk ez hain berriak, binon, historia ere kate auzo horiek, ez? Eta dandana hori erakusketa batean edo irudi batzutan ikustia, bitxila da eta oso polita, oso berezia batez, ez? Eta hori da, beste erakusketa bat, Mendillorriko hurbiltegitan dakaguna. Eta, oain, aipatu behar dugu, beste bi abian jarriko dianak hemendik oso gutxira. Larun batian, adibidez, aste hontako larun batian, natura ikaragarria, hoi da izenburua, hoi abian jarriko da, Atarrabiako pilategian. Eta, erakusketa hortan, hegazti eta hegaztunen argazki honenen hautaketa bat da, erakusketa hori, eta, animali horiek ikusteko aukera izango dugu, eta ikusiko dugu nola moldatzen dian naturan bertan, nola muitzen dian, nola beraien ekosistema, nola, haien bizitza nolakoa dan, ez? Eta bukatzeko, bakagu Fozientzia Amasilla, abuztuaren bitik aurrera hasiko dana, San Andres Errotan, eta hau oso polita da eta oso interesgarria da, zen helburua da zientzia herrientzat hurbiltzia, ez? Bakizu nola zientzia batzutan oso saia da ondo ulertzia edo ondo, murgiltzia hor bertan oso saia da, ez? Irudin bidez ikusten dugu, nahiko polita dela eta batez interesgarria, ez? Badaudela gauza pila bat ikasteko eta ikusteko, eta, merezi duela hurbiltzea gehoia nahi dutenak sakontzeko eta hoi, ez? Binon, jolin, ezagutzeko pixkat, nolakoa dan gauza batzuk eta nolako gauza dazkagun guk gure inguruan, agian ez dakigunak, ez? Zoi ere aurkitzia eta ezagutzia oso polita da eta erakusketa hontan aukera izango dugu dana hoi ezagutzeko. Agerikoa da nola erakusketa eta hainbat ekintzetan natura daukazuten gai mardul bezala. Igual hori ere naturarekin konexioa helarazi nahi duzutelako edo zer dela eta? Claro, kontuan hartu behar dugu gu mankomunitatea gehala, eta gogo dakagu hoi erronka, natura eta ingurumena eta hoi jendiari hurbiltzea eta kontuan hartzia ere zaindu behar degula eta bai gozatzeko dagola ere, gu gozatzeko tokila dela, bai ingurumena, gai dakagun bai parkia, bai dandana, binon errespetatu behar degula, zen guztiona da, eta guztion ardura dela, ez? Orduan, hoi barneratu behar dugu guztiok, gizarteak barneratu behar du, eta, oso modu honean barnera dezake, gozatzen baldin badu, eta barrutikan ezagutzen baldin badu, ez? Orduan, bai, gure oinarria da, natura eta batez nola zaindu natura hori, eta horregatikan da gure
gure erronka eta hildo jarraitzen dugula, ez? Pues bai egiteko jarduerak, bai egiteko gure egitaragoa hola orokorrian. Lehen komentatu dugun bezala, ja udaren erdigunean gaude, eta hala ere jendea oporretan dabil, bai hilabete honetan, hurrengoan, hala ere, udaberritik ona jendea animatu izan zen erakusketa hauetara, edo tailer, edo ikastara hauetara gerturatzera? Bai, jende pila bat etorri da, eta etortzeko prest dago, zen, bakarrikan erakusketak aipatu ditugu, binon beste jarduera batzuk ere, azkagu, ez? Eta urtero, batzuk errepikatzen ditugu. Orduan, jendia galdezka, aizute, binon, noiz egingo edezute adibidez deguran libros edo kontzertuak, ez? Adibidez, ostiralero eta larun batero egiten ditugu kontzertu batzuk San Andres Errotan, hor, dakagu terraza chill-out bat, oso aproposa dela, eta jendia juten da horra, bai pote bat hartzera edo kafetxo bat hartzera, lasai errean egoteraan, eta bide batez entzuten du musika hor zuzenean, geho txorila jendia ikusten du, gualdiona, zeakenek, ez, badaude gauza pila bat gozatzeko, eta horregatik jendia galdezka hau, errepikatuko ditugun gauza horiek, eta parte hartzeko, interesgarria daude dia, eta jendia akin nolakoa dian. Nolakoa dian egin ditugunak, binon beste batzuk ere fijo interesgarria izango diala, esperientziaren arabera akite egiten duguna beti, dela berexia eta interesgarria, horregatik jende pila bat etorri da guain arte, eta espero dugu hemendik aurrera ere etortzia. Ez duzu ikusten orain, San Fermiak pasata abuztua hor daukagula, abuztua ere hilabete zaila da, zeren azken finean jende asko oporrak hartzen ditu, eta igual Iruñetik kanpora bidaiatzera animatzen da. Hala ere, uste duzute, abuztua ere hilabete potentu bat izango dela? Claro, jende asko oporretara joan da, egila da, binon jende asko etorri da ona. Eta horregatik, gauza batzuk bilatzen nahi die. Eta, horien tartian, badaude gure jarduera, gure ekintza, eta gure eskaintza batez ez. Orduan, batzuk falta izango die, normal, zen hemendik kanpo egongo die, binon beste batzuk berriak izango dianak, etorriko die. Urtero gertatzen den bezala, hau ez da gauza berri guretzako, eta bakigu hola gertatzen dela, orduan, ez dakigu zenbat etorriko dian, binon, etorriko dela, fijo, hori bakigu. Lehen komentatu duzu, erakusketa edo ekintza batzuk udara bergira eginda daudenak, baina ale ere urtean zehar errepikatzen diren hainbat eskaintza dauzkazute ere tartean, ezta? Bai, adibidez, igandero egiten dugu, San Andres Errotan egiten dugu, bisita gidatu bat, oso bitxila da ikustia, nolakoa zan leheno, nola erabiltzen zuten errota hori, lortzen zuten energia, adibidez, elektrika eta hoi, eta oso interesgarria da ikustia nola zebilen makinaria hori, ez? Binon, horretaz aparte, bakago ere ogia egiteko tailerra. Orduan, hori da mundiala horrentzako, juten dianak beti gozatzen dute pila bat, hor sartzen dituzte eskuak eta egiten dute ogila eta hori, eta gero etxera eramaten dute jateko. Así que, gozatzen dute pila bat, eta hori egiten dugu urtean zehar eta udaran ere. Orduan, aita eta ama egon daitezke hor gure terrazan, lehen aipatu egon bezala, eta beraiek bitartian hori egiten. Así que da, giro oso polit bat sortzen da han, zen gainera usaia eta imaginazaztu, ez? Ogi usaia, bitartian txorillakan kantatzen, eta oso polita izan daiteke eta izaten da. Eta hori errepikatzen dugu adibidez. Eta geho, adibidez, esango dizut jarduera batzuk, ez? Uain errepikatuko ditugunak. Adibidez, kafe debora libros urtero egiten dugu, bai? Eta hilero egiten dugu bata. Adibidez, urrengoa izango da ostila lontan. Eta irakurri dugun liburua eta komentatuko dugun liburua izango da Corazón que ríe, corazón que llora. Hoi da, izango dugun liburua. Eta jendia jungo da horra,
komentatuko dugu liburua, ez dakize, kafetxo bat hartuko dugu, eta hor izango gea, ordu betez, ondo, gustora zen jendia, oso gustora izaten da normalian, ez? Bino geho, abuztuan egingo dugu beste Debora Libros bat, eta izango da, liburua izango da preferiría no hacerlo, osea, Barleby el escribiente, preferiría no hacerlo. Bueno, beste motatako liburu bat da, oso interesgarria ere, eta seguro gauza pila bat ateratzen diala hor komentatzeko, eta, sakontzeko pixka liburu hortan. Eta ja, azkenik izango da irailaren 27an, eta izango da Persepolis. Hau da, irakurri duzu liburua, hau da mundiala, hau oso bitxila da, zen ez da novela arrunt bat, baizik eta da novela grafiko bat, eta oso ona da, eta ja horrekin batera ja sartzen zea pixkat historian, ja jakitzen duzu nolakoa zan haien bizitza, zen nolako penalidadea jasan zuten, zakenik ez, badaude, mamila bador ja komentatzeko hori. Jolin, hori egiten dugu urtero, eta ikusten duzunez, udarantzear 3 izango ditugu. Egiten dugu urtero, eta jarduera hau, ez dakizu zenolako arrakasta izaten du beti, ez? Jendia, ja esperuan dago, zen alde batetik irakurtzen dituztelako liburu polit batzuk eta interesgarri batzuk, eta bestaldetik komentatzeko aukera izaten dutelako. Orduan, errepikatzen dugu, binen arrakasta handia izateagatik, ez? Eta geho, bakagu, lehen aipatu dituen kontzertu horiek. Ja, urrengoa izango da 26an ere, ostiral hontan. Eta bakagu, adibidez, ostiralian izango dugu Señor Lobo. Hoi izango da, musika zuzenian, eta binen geho, larun batean izango dugu beste kontzertu bat, Essentials Jazz. Alde batetik izango dugu musika arrunta edo beste motatako musika, eta geho larun batean jazz. Geho, datorren hastian agian izango dugu soul, urrengoan blues, beti ezberdin motatako musika, ez? Eta jendia ere esperuan da, zen, gozatzeko tokila da, eta bide batez, musika eta aire zabalian, eta oso eskaintza polita da, eta hau errepikatzen da urtero. Zen gustoko du jendia eta guk ere. Horregatik, beti errepikatzen duguna da, guk ere oso gustoko dugulako, eta ikusten dugulako oso gauza ona da. Horregatik. Ezkefinan planak alternatiboak dira, udara begira edo egun hauetarako, igual etxean zaude ez dakizula ezer egin, eta bai, eta publiko guztiontzako, adin guztiontzako publikontzak dago ja ina. Zen, aipatu dituen jarduera hauek, agian helduentzako ina daude. Binen bakagu beste jarduera bat adibidez, urtero egiten duguna ere, dela mariorratzak eta burruntziak identifikatzeko tailer bat. Normalian, aurra juten dia horra, eta helduak ere, ni adibidez, honi buruz ez dakit ia deus, eta oso bitxia da, ezagutzia, oso gertu dazkagun animalia hauek, etxeetikan oso gertu dazkagu hauek, eta ez dugu, nik behintzat iaia ez ditut ezagutzen, jolin, ikustia, nola moldatzen dian, nola bizi dian, eta gaina hau egiten dugu normalian burlatan eta burlatako zubian. Hor ja, elkartzen die familia guztiak eta batez ere aurrak. Binen familia oso adibidez, badago ere beste jarduera bat familia osoantzako egiten duguna Mendillorriko hurbiltegitan, eta abuztuan egiten dugu, eta da izarrak ikusteko tailer bat. Orduan, planetarioko teknikari bat etortzen da urtero, adierazteko pixkat edo, adierazteko zer ikusiko dugun, Perseidak horiek zer dien eta zeatikan ikusten dugu nola erortzen dian, adierazpen horiek jasotzen dugu eta ikusten dugu eta ezagutzen dugu zer gertatzen da norgoian, eta familia osoa etortzen da, bokata bat hartu eta zerua ikusten dute. Oso polita da ikustia nola guztion tartian gozatzeko aukera nola sortzen dugun eta nola jendia ere ondo hartzen duten iniziatiba horiek eta nola parte hartzen duten.
Bai, argibetzu duzu nola eskaintza zabala daukazuten, bai adin guztietarako edo gustu guztietarako eskaintzak diren. Hala eta guztiz ere, ja pixkat ere etorkizunari begira, uda pasata, udazken hegoaldera eskaintza hauek aldaketa lortzen dituzte edo beste motatako jarduerak eta probazioak dituzute? Bai, kontuan hartu behar dugu udaberrian eta udaran beti aire zabalian gaudela. Zer, jolen, eske bitu zenolako berua dakagun bain, ez? Zer, sartuko gea leku batian, ez, hori ez da posible, ez? Horregatik gure eskaintza beti da kalian egiteko. Binon neguan gauza kontrakoa ja gertatzen da, ez? Horregatik gure eskaintza beti aldatzen dugu, binon beti egiten ditugu jarduera batzuk binon erronka horrekin, ingurumena eta natura nola zaindu, edo bestela, hondakinak nola tratatu, edo berreskuratu, edo berziklapena nola egin, zeakin, beti gauza horiek oinarria izan da, eta, bai, gure eskaintza oso zabala da, beti doainikan egiten, normalian doainikan egiten ditu gauza guztiak, eta adin guztientako jarduera daude. Así que hemendikan, gonbidatzen dugu jendia gure zentrotara etortzen, eta beraiek ere deskubritzeko aber zer dakagun, eta nola agar dezaketen parte haiek ondo pasatzeko, asko osatzeko, eta asko ikasteko batez. Bakarren, pixkat ere elkarrezketari amaiera mateagatik, ez dakit beste zeo zer daukazun komentatzeko, igual bideiaren bat airean galditu zaizu komentatu gabe? Asko hitzein dugu gaur, Azken pina bai. Agian ja dandana esan dugu, bineon. Batez jendia kontuan hartzeko gure eskaintza, zabali dagoelako eta gu pres gaudelako, haiek ongi etorria emateko eta haiekin batera ere gozatzeko. Bakarren, mila esker hona etortzeagatik eta eskaintza hauek guztiak plazaratzeagatik ikusiko dugu jendeak nola hartzen dituen ere egun hauetan eta aste hauetan zehar eskaintza hauek eta ikusiko dugu beste hilabete batetan berriz ere etortzen bildin bazara nola joan diren udako eskaintza hauek. Kontatuko dugu orduan? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Venga. Hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko hor egoteagatik eta gu bihar bueltatuko gara berriz ere ordu berean. Mila esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.